Badakizuen bezala, datorren astelenean hasiko da Espainiako Auzitegi Nazionalean zazpi euskal herritarren aurkako epaiketa 13-13 delako makroprozesuaren barruan. Luzea da herri mugimendu politiko eta jarduera profesional guztiz legitimoen aurkako makroprozesuen katea Euskal Herrian. Egin edo egunkariaren itxieratik, herriaren aurkako sumariora arte presoi elkartasuna adierazteagatik, gazteen, kulturerakundeen, udalbiltza bezalako erakundeen arteko sumarioetatik hasi eta giza eskubideen Europako Auzitegiak baliogabetutako bateragunre auziraino. Kate horren lehen maila 1918an jarri zen, eta ordutik gure kalkuluen arabera 430 pertsona inguru akusatu dituzte beren jarduera politikoagatik, bere ideiengatik, eurak izateagatik kasu batzuetan, edo ordezkatzen zutena ordezkatzeagatik. Gainera oso kondena luzeak jasan dituzte, isolamendu eta sakabanatze baldintza gogorretan. Makroprozesu politikoak orokorrak berariaz adok sortutakoak, jarduela politikoak, sozialak, komunikatiboak, elkartasunekoak eta nazio eraikuntzakoak kriminalizatzeko eta zigortzeko sortutakoak izan dira. Oinarrizko eskubideen urraketa etengabean eta sistematikoan oinarritutako prozedurak eta zigorrak izan dira. Alemaniako behatzaile batek esan zuen bezala, frogarik gabeko epaiketak ezagutzen genituen, baina lehen aldia da deliturik gabeko epaiketak ikusten ditugula. Tamalez, dena eta daren interpretazio estrafalarioak indarrean jarraitzen du 25 urte geroago, erakunde horrek jarduera armatuaren amaira iragarri zuenetik 10 urte pasa direnean eta armagabetu eta behin betiko desagertu zenetik 3 urte pasa direnean. Tamalez dena da eta aitzakiarekin estatu sakoneko kontrolik gabeko botereek eremu politikoa lokaztu nahi dute eta herri hau etengabeko txantaiaren pean mantendu nahi dute errepresio eta kartzelaren etengabeko mehatxupean. Guk kezka handiz ikusten dugu 13-13 sumarioaren irekiera. Arantza Zulueta, Iker Sarriegi, Jon Enparantza, Julen Zelarain, Naia Zuriarrain, Saioa Agirre, Nerea Redondo eta Juan Mari Jauregiren aurka 67 urte baino gehiagoko kartzela zigorrak eskatu dituzte beren jarduera profesionalagatik eta motivazio politikoko presoi elkartasuna adierazteagatik. Berriz ere, frogaren praktikaren irregulartasunak, salaketa bitxien fabrikazioa eta torturaren itzala prozedura horretan oinarritzen dira. Atxiloketa, inkomunikazio eta espetxeratzaietatik 11 urte igaro ondoren, horietako askorentzat berriro epaitzen dira dagoeneko zigorra bete duten gertaerak. Ezin gara eskuak gurutzatuta geratu, eskubide prozesalak, jardun politiko eta profesionalerako oinarrizko askatasunak eta pentsamentu askatasun soila urratzen ari direnean. Ezin gara eskuak gurutzatuta geratu, pertsona hoien osotasun fisiko eta moralaren oinarrizko eskubideak urratzen ari direnean. Ezin gara eskuak gurutzatuta geratu, torturapean erauzitako deklarazioei buruzko kondena eta kartzelarekin mehatxatzen duten egitura legal eta jurisdikzionalen aurrean. Estatu sakoneko botereek ezin dute barneratu herri honek bakea, bizikidetza eta konponbidea lortzeko egin dituen aleginak eta errezeta bakarra dute, pertsona, familia eta herri honi sufrimendu gehiago ekartzea. Euskal Herria Bilduk zentzu honetan bere kezka adierazi nahi du pertsona horiek jasaten ari diren egoeragatik, haien aurka egiten ari diren akusazioengatik eta elkartasuna adierazi nahi diegu haiei, haien familiei eta baita haien hurbilekoei ere. Halaber, dei egin nahi diegu balio demokratikoetan sinesten duten eta bakea eta bizikidetza eraikitzeko bidean aurrera egin nahi duten euskal herritarrei datozen egunetan izango diren mobilizazioetan parte hartzera. Euskal Herria Bildu, Larunbate Guardian Bilbon eta Donostian deitutako mobilizazioetan izango da eta bertan parte hartzera deitzen ditugu herritarrak ere. Euskal Herria Bilduk bakea eraikitzeko konpromisoa berritu nahi du,
baita herri honetako bizikidetzaren aldeko apustu eztabaida ezina ere, eta herri honetako gatazka politiko latzaren ondorio guztiak konpontzeko erabakia. Konponbiderako unea da, eta ez sufrimendu gertaera berriak sortzekoa. Bakerako unea da, eta ez indarkeria errepikatzekoa. Espetxeak usteko unea da, eta ez berriz ere betetzekoa. Eskerrik asko.